etorri magazinera. Gaur asteleena da, uztailaren 4, bi elkarrizketa izanen ditugu. Gaurkoan lehenik eta behin Jaime Agirre, Jaiberri Erremontisten Fundazioko kudeatzailerekin egonen gara, hain zuzen ere Sanferminetan antolatzen duten txapelketa solasean, eta ondotik Bel Pozueta, EH Bilduko Kongresuko diputatuarekin, Memoria Demokratikoaren legearen inguruan solasean. Baina, has gaitezen, hori baino lehen betiko edukiak ikusten. Hasteko, efemerideak. Uztailaren 4 zen, 1882an, Louis B. Mayer, errusiar zinemagile eta ekoizlea, eta Metro Goldwyn Mayeren sortzailea jaio zen. Eta uztailaren 4an ere, 1934an, Marie Curie, fisikari eta kimikari poloniarra hil zen. 1956an, Estatu Batuakek Filipina uharteen independentzia onartu zuten. Eta azkenik, 1987ko uztailaren 4an, Frantzian, tribunal batek Klaus Barbier, Gestapoko buruzagia, Lyoneko harakina, ez izenez ezaguna, biziarteko kartzela zigorra eman zion. Ikus dezagun agenda. Eta Sanferminetan Katakraken egitarau potoloa dute kontzertuekin. Asteazkenean, Epic Marathon, Iruñeko DJak 12etatik aurrera. Ostegunean, 5etan, Las Tipex, Yogurita, Boroba, The Original, Sistah, Deka Kamion eta Kadira DJ egonen dira. Eta 8etan ere, Julenkaba, Katanga Kantuz ostiralean. Larun batean berriz, Alarma Morea, Clifford, Patxuko Naiz, Chichi and Curry Queen egonen dira. Eta igandean azkenik, Fly Malo, Raimundo El Canastero eta J. Martina egonen dira. Egunkarien azalak, Diario de Notiziasen lerroburu nagusian, Nafarroako Unibertsitate Sistema estatuko 3 onenen artean dago jarri dute. Nafarroako Unibertsitateek Katalunia eta Kantabriaren atzetik batez bestekoa baino 7% errendimendu indize handiagoak lortu dituzte. U-rankingaren arabera, zentro publikoak ikerkuntzan nabarmentzen dira eta pribatuak irakaskuntzan postu hobeak betetzen dituzte. Argazkian, Santo Domingo aldapan, entzierroaren ibilbidearen hasieran parte hartzaile ugari, eta izenburuan, entzierroa lasterka. Berri gehiagotan, krisi berri baten mehatxuaren aurrean, ekonomiak galga jarraitzen du. Adituek uda osteko atzeraldiaz hitz egin dute. Eta Alberto Munarriz Nafarrak lortu du urrea waterpoloan. Diario de Navarran, maiatzaz geroztik, beroak 125 murriztu du Nafarroako zereal uzta. Gainera, Ukrainako gerrak aurreko kanpainako prezioak bikoiztu ditu. Argazki txiki batean, gazolazko sugarrak atzo ikusgai Ardoiko industrialdetik. Eta izenburuan, bisute nekazaritzako jatorriarekin. Argazki handi batean, Alberto Munarriz Nafarra waterpoloko munduko txapelduna bihurtu da Espainiar selekzioarekin. Eta beste argazki batean, Carlos Sainzek bere ibilbideko lehen garaipena lortu du Britainia handiko sari nagusian. Beste berri batzuetan, 6 hildako eta 15 bat desagertu Italiako glaziar batean. Elur jausiak Alpeetako eskalatzaile kordada bat eraman zuen aurretik. Gara egunkarian, lerroburuan, Manon Ubri, Frantzia Insumisako eurodiputatuaren hitzak. Herritarren borondatearekin indarra eraiki daitekela erakutsi dugu. Manon Aubry, buru duen Europako ezkerreko taldeak Iruñan antolatutako jardunaldien barruan, NUPES, Frantziako ezkerraren hauteskunde aliantzaren errealitate berriaz, Europako ordena politiko berri baten eraikuntzaz eta aurrera biderako handinaiez gogoeta egin du. Argazkian berriz, Metallicako kontzertuaren irudia eta izenburuan Metallicak San Mamesen
emandako entzulei horroa eginarazten die, rokari eskainitako jardunaldiaren amaiera gisa. Azkenik, Handeka Larrea, Podemos Euskadiko bozeramaile ohiaren hitzak bere liburu berriaren harira. Beti izan dugu helburu espazio propio bat sortzea. Bukatzeko Euskal Herria Irratia. Berri nagusian, suteen kaltei aurre egiteko diru bilketa abiatu du Herrigorak. Herritarren ordua dela sinetsita diru bilketa abiatu dugu, azaldu dute Herrigorako kideek. Unearen larritasuna ulertuta, Herrigorak 10.000 euro jarri ditu, eta Euskal Herritarrei ekarpena egiteko eskatu nahi diegu, nork bere ahalaren neurrira gaineratu dute. Eta zurekin Nafarroa, ahal dugu IU, batzarre eta independenteen elkargune foru eta toki hauteskundeetarako plataforma berria aurkeztu dute. Azkenik, Olatz Altuna soziolinguistika klusterreko zuzendariaren hitzak. 2006tik jaisten ari zen euskararen kale erabilera, eta joera hori eten eginda. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur egunaren erdialdeko orduetan ostarteak agertuko dira. Edonola ere, gaur ere behe-hodei ugari izango ditugu, batez ere Kantauri isurialdearen ekialdean. Bertan zailagoa izango da jasotzea, eta goizean eta egunaren amaieran euri pixka bat egin dezake. Gainerako tokietan, eguerdi parterako eta arratsaldearen hasieran hodeitza saretu egingo da, batez ere Araban. Nafarroa erdialde eta hegoaldean egunaren hasieratik eguzkitsu egongo da, bero-hodei batzuekin iluntze partean. Ipar-mendebaldeko haizea eta tenperaturan apenas egongo da gora beherarik. Asteartean hodeiak eta ostarteak izango dira. Oraindik goizealdean eta goizean goiz, behe-hodei dezente izango dugun arren, goizean argitzen joango da eta egunaren gainerako orduetan hodeiak eta urdinguneak tartekatuko dira. Kostaldean noizbehinka hodei baxuak apur bat trinkoagoak izan daitezke. Iluntze partean bero-hodei batzuk agertuko dira. Temperatura maksimoek 2 gradu egingo dute gora. Haizeak iparraldetik joko du. Bueno, eta San Fermin hauetan, urtero bezala, izanen dugu erremonte profesionaleko txapelketa, eta horretarako gaurkoan Jaime Agirre, Euskal Jai Berri Erremonte Fundazioko kudeatzailerekin gaude. Izan dugu plazerra eta zortea gurean egoteako, zeren bakigu Jaime, korrika eta presaka zaudela, 1000 historiokin, 1000 esker gurean egotea. Bai, esker zuei eta txalde hon. Hoixen da. Erraten zenuen, orai joan bartzarela bertze sari batera matera ere, bai? Bai, ari gara tope momentu honetan. Ari gara antolatzen Nafarroko Foro Komunitatearen txapelketa. Orain gelditzen gara Sanfermineko torneoa antolatzeko eta gero segidan Sanfermina bukatuta segituko dugu txapelketa horrek, osake gaude a tope, bai. San Ferminen txapelketa, hau urtero egiten den txapelketa da, Jaime? Bai, urtero egiten dugu, azkeneko 2 urte hauetan gelditu ginen pandemiaren gatik, bino bai, urtero egiten dugu, Labriten, eta urten berriz ere antolatu behar dugun. Aurtengo ze espektatibak ez dakit, ez du potente izaten aldela, aurtengoa? Bai, espektatiba beste gauzekin batera, ez? Jendea nahiko gogukin dago eta pesatzen dugu jende asko joanen dela frontoiera. Ez bakarrik bestara, ez? Leheno erraten genuen jendea gogoekin dagoela bestarako? Bai, nik uste dut aurten edozein gauzarako jendea prest dago hori, jai egiteko. Jai egiteko, eta erremontea ere horregonen da. Zehazki izanen da uztailaren 11tik 13ra, ez zala? Bai. Eta 11 eta 12an finalerdiak izanen dira? Hori da, bai. 11 eta 12an finalerdiak eta gero 13a finala nagusia. Eta, egin dugu txapelketa motza, 3 egun, zeren, Sanferminetan badire gauza asko eta, neurritu beharko dugu ja txapelketak ere, jartzeko kalendario, Iruñeko kalendarioan, ez? Eta, parte hartu behar dute 4 bikote,
Zeberio bigarrena Saldias, Otxandoren Autano, Matxin hirugarrena Jon eta Jabalera Barrikar. Lehenengo erdi finala izanen da Zeberio bigarrena Saldias, Otxandoren Autanoren kontra, eta ondoreko eguna Aztirtea, Matxin hirugarrena Jon, Jabalera Barrikar. Eta gero, bi bikote irabazleak jokatuko dute finala. Astizkena 13. Hortxen izanen da final handia. Nola ikusten duzu jokalariak, ez dakit lehiatua dagoen aurtengo txapelketa, zure sensazioa, Jaime? Bueno, nik uste dut momentu honetan denok nahiko ongi daude, ez? Aktibita askoarekin eta horrela dauden oso jarrita frontoian. Gero lau bikote horiek nahiko parikatua daude eta nik uste dut txapelketa polita izanen da, oso borrokatua. Ez dago favoritorik? Ez, nik ez dut ikusten, ez, favoritorik, ez ere, gainere, hori Iruñeko frontoian Labrit nahiko ezaguna da denentzat, eta printzipioz oso parekatua dago txapelketa. Eta, aipatzen genuen, Jaime, horretaz gain, egonen dela, aurten berezia, ez? Gazteak ere ikusten ahalko dira frontoian. Bai, aurkezpenean aipatu genuen, ez? Gurentzat oso importantea da formazioa, eta, txapelketa honetan saiatu behar dugu sartzea 5 erremotista afizionatua, gure eskolatiken aterita. Nahiko maila polita daukaten, eta eman behar diegu aukera hori profesionalekin jolasteko, ez? Beraiek jolastuko dute lehenengo partida, jaialdi guztietan, eta aber nola responditzen dute, nik uste dut oso pozik daude, eta aber ze joko ateratzen duten frontoian. Bortz izanta, ez dakit hori nola kudeatuko den? Nin behar dugu aldatu, txandatu egunero, ez? Badaukagu 6, bino bat kanpoan dago, momentu honetan, oporrakin, familiarekin, eta ezin zuen bueltatu. Orduan, badaukagu momentu honetan 3 atzelaria eta 2 aurrelaria, eta hinen dugu txandatu egunero. Irurita eta Donestebeko gazteak dira, ez? Okerrezpanago? Bai, badire 2 atzelariak Donestebarrak, gero 2 aurrelariak Iruritarrak, eta gero badaukagu beste atzelari bat Burlatakoa. Pentsatzen dut Iruritakoak asko behar direla, ez? Bai, eta gainere pesatzen dugu jende asko torriko dela Baztango aldetik eta Maldarrekatik ere, pentsatzen dugu jende asko torriko dela gazte horiei ikustera. Erremontearen, Jaime, arrobi, potentenetako bat, justo eskualde horretan egoten da, Baztan bidaso inguruan, ez da? Bai, badaukago ere beste eskola bat Agoitzen, eta han zeneukan beste aurrelari bat, Adei Osez, ura kanpoan dagoela. Bino igual eskolak importantenak edo jende gehiagorekin daude Donesteben eta Iruritan, bai. Hori Laxoarekin gazte asko hasten dire Laxoako munduan, eta gero handiken remontera pasatzera nahiko erraza, nahiko naturala da pasatzeko, bai. Ari garela orai gazteetaz, ezakit nola ikusten duzun, kanteraren asunto hori, ezakit, gaur egungo mundu globalizatu honetan, badugula padela eta badugula gauza, animatzen dira gazteak erremontera? Errandu bezala, ez? Maldarrekan eta Baztanen, Laxoaren eskutiken, jende asko sartzen ari da Laxoan jolasten, eta gero handiken pasatzen dute erremontera. Beste toki batzuetan, zailogu da, zu errandu bezala, kompetentzia asko badagola, kirol asko badago, eta gainere gure kirola nahiko berezia da, bai erraminta aldetiken eta teknika aldetiken. Orduan, pixko gehiago kostatzen zaigu, baina pixkanaka ari gara indarra hartzen, eta erremontea nik uste dut goraka txiki bat egin du azkeneko urte hauetan. Ez dakit, ari zareten saiatzen, uste dut irakurri dudala nunbaiten, sortzen, ez dakit, zentro gehiago edo, ez? Iruñerri inguruan, adibidez? Bai, badaukagu orain, aurten jarri dugu martxan beste eskola bat Atarrabian, Iruñerriko, zona aldeko, eta gero nahi dugu jarri martxan ere bai beste bat Alsasun. Alsasun bere denboran izan zuten erremontista, asko ez dakit, baina, badire erremontista batzuk, eta han ere nahi dugu martxan jarri beste eskola bat. Gero ez dakit,
nik beti izan naiz arron txarra frontoian Jaime Orduen ezin dut erran, baina nik pentsatzen dut ez dakit hor nik gaztetxo baldin banaiz, eta karo badire ere 11 kirol frontoiekoak, ez dugu zesta punta, badugu esuzko pilota, ez dakit, zergatik aukeratzen alda erremontea, ez dakit zu zer ikusten duzu kirol horri, nola baitek ere, ez? Gazte izan eta hor sartzeko. Hori, ez dakit, zergatik, ni zer esan behar nahi nuen, ez? Oso polita delako, oso espetakularra, eta gero guk usten dugu gazteak hasten direnean erremontean segitzen dute, ez? Hasieran nahiko zaila da, bino gero, ez dakit, hartzen dutenean maila txiki baina segitzen dute, eta, ez dakit, Noegatiken arrazoi importantena dela oso polita dela jolasteko eta oso espektakularra. Oso dinamikoa da, ez? Oso dinamikoa, ikusten duzu peloteo asko, eta eta jendeendako, zaleendako ere bai oso polita da ikusteko. Adibidez, ez dakit, konparatuta, hau igual zure iritzi personala gehiago, baina konparatuta nizertakit zesta puntarekin edo, ez dakit, zer ikusten dizu hola xarma gehiago izaten alduela, zesta punta ez dakit askoz geldiagoa da, igual, bai, desberdina da, zu erran duzu bezala, zesta punta pilota abidera asko hartzen du, bino teknika oso desberdina da, hartzen duzu pilota gero botatzeko. Nire ustez errazogo dela zesta punta jolasteko, bino, guk ez dugu erran behar remontea beste modalitate edo politiko dela, ez? Bakotxa aukeratzen du gustatzen zaiola, eta gure aldetiken edozein modalitate pelotako bulkatzen dugu, ez? Hori gero, hortik aparte, bakotxa badauka bere gustua edo bere aukera, eta hori da. Erremontek hor badu, ez dakit, kasi fronteniz zesta punta tarteko bat, ez? Erran nahi dut, da erdi pilota jo, erdi hartu hor, erran nahi dut, ez da pilota gelditzen, ez? Baizik eta hor badu dinamismo horretako aukera ere, bai. Zesta puntarekin batera, nahiko berdina dire, ez? Bakarrik teknika aldatzen da, zeren remontearekin jo beharko duzu pilota, jo eta remontatu dena batera, hori da teknika zailena, eta zesta punta erran dugu bezala hartzen duzu pilota gero botatzeko, ez? Bino, bestela, lehenago frontoi luzetan jolasten zuten bi modalitatea hauek, eta momentu honetan guk segitzen dugu luzeko frontoietan, baina joan dela 15 urteetan hasi ginen ja motzeko frontoietan ere bai, eta oso espektakularra da. Ikusteko oso polita, ikusten duzu peloteo asko, eta hori ere bai importantea da, zeren zalek ere bai ateri behar dire konten frontoiatiken bueltatzeko, ez? Eta nik uste dugu orain fronto motzetan ari gara lortzen hori, ez? Jendea etortzen da, lehenengo aldietan ikusteko eta gero bueltatzen dire behar zen. Nola baitere engantzatzen du. Hori da. Atera da, orain duela gutxi, duela urte batzuk remonte, ez? Enpresa, ez dakit, eman dio impulso bat honek, zuen fundazioarekin, zer moduzko harremana duzu, Bai, harremana oso ona, zeren, gure laguntzarekin ateri ziren, beharko genuen hemen enpresa bat, Nafarroan, zeren, badago beste enpresa bat Gipuzkoan, bino beraiek jolasten dute bakarrik Galarretan, eta, guk gero eta aktibitate gehiago geneukan eta beharko genuen hemengo enpresa bat gure aktivitateari soporte hori emateko, ez? Eta, harremana oso ona, badaukagu plantilla oso polita, oso konpensatua, eta, gero eta jaialdi gehiago antolatzen ari gara, osea, proiektu hau nahiko ongi bideratuta dago. Aurten adibidez, zenbat txapelketa edo non antolatu dituzuen txapelketa? Orain arte egin ditugu bi txapelketa, Iruñeko Alde Zaharreko lehenengoa izan zen, martxoan aprilan arte, gero Iruñerriko txapelketa, egin genuen adibidez Ansoainen, Atarrabian, Uarten, Ezkabarten eta gero finala Iruñean. Orain gaude Nafarroko Foro Komunitatearen txapelketarekin, hori izango da 3.
Eta, bueno, momentu ondan hasi beharko dugu Sanferminako txapelketarekin, eta gero Nafarroko Foro Komunitateko txapelketatik bukatuta ikusiko dugu, antolatzen dugu ja gero jaialdi suelto batzuk. Eta gero ere, bai egontzatela ez, herri pixket edo herri handitzetan behintzat sustatzen ezakit afizionadoendako eta partidak eta... Bai, izan dugu ere bai kompetizioa afizionatuarekin, Nafarroko txapelketa, eta gero udan zehar segurazki antolatuko dugu beste txapelketa bat afizionatuarekin, ja kompetitzeko pixko gehiago. Badaukagu beste errandu bezala 6 erremontista afizionatu hauek ja nahiko maila politarekin eta pentsatzen dugu datorren urtera begira segurazki ja pasatuko dute profesional mailara, así que, bueno, antolatu behar dugu kompetizio pixko bat hori hartzeko faltatzen zaiela ja hori txiki hori maila honenan jartzeko. Ja, profesionaletan. Bertze galdera, Jaime, hau erremontea, ez dakit Euskal Herritik aparte bertze toki batzuetan ere jokatzen den, ez dakit harremana duzuen? Bueno, jokatu ez, bino bai guk bere denboran, 2018an eta 2019an egin genuen zirkuito internazional bat, internazionala, ez eren joaten ginen iparraldera, Frantziara, joaten ginen egiten genuen kanporeka batzuk Hendaian eta Baionan, eta gero joaten ginen ere bai Madrilera, Barcelona, Zaragozara, hori urtean zehar aldi batean, bino, bueno, eramaten genuen remontea erakusteko nola den, eta, bueno, beste aukera polita da. Pixketa erakusteko handik ere bai, hemengo bertze kirola. Bai, hori da. Adibidez, zesta punta bai jokatzen da, ez? Zesta punta bai, zesta puntan bere denboran jokatzen zuten bastante hor Ameriketan. Eta orain ari dire bai bulkatze pixu bat hemen bereziki Bizkaian. Baina, bueno, guk ja Espainian zehar joan gara erran dugu ezala, Bizpairu iritara, Barcelona, Madrid, Zaragoza, Gijón, Soria, bueno, ari gara eramaten pixu bat remontea erakusteko nola ze polita den ez. Hortxen, kirol eder hori, Sanferminetan txapelketa, Jaime, pentsatzen dut zu egongo zarela egun hauetan, buru belarri horretan, baina, gero ja 11, 12 eta 13an, gozatzeko aukera, ez da? Bai, gu prest gaude, antolatuko dugu gure indar guztiarekin eta jendia hurbiltzen den frotoiera eta ongi pasatzen du txapelketa osoan. Hortxen, 13an finala, Jaime Agirre, erran bezala, Euskal Jai Berri Erremonte Fundazioko kudeatzailea, mil esker handit, gurean egoteagatik. Mil esker zuei, eta, han egongo gara, nahi baduze hurbildu frotoiera, han ikusiko gara. Noski bai. Eskerrik asko. Ikus ditzagun gaurko Iruñerriko udaletako albisteak. Antsoainen bozketa epea bukatu eta epaimaiak aukeratutako 5 finalisten artean, jaiak badatoz izan da Antsoaingo udalak 2022ko festetarako antolatu duen lehiaketaren kartel irabazlea, botoen 29%arekin. Egileak Argia eta Oskar Oreia Antsoaingo bizilagunak dira. Eta euskara ikasteko diru laguntzen eskaerak egiteko epea uztailaren 19 arte izanen da. Antsoainen erroldatuta egon behar da, eta ikasleek klasen 85% hartu dituztela egiaztatu behar dute euskara egin ahal izateko. 2021ko uztailaren 1-tik 2022ko ekainaren 30 arte egindako ikastaroak aurkeztu daitezke. Xakearen bigarren entzierroa ekitaldia Madrilgo Rekoletos pasealekura eraman zen igande honetan, 60 partida jokatu ziren. Besteak beste Magnus Carlsen eta Judith Polgar egon ziren bertan. Uztailaren 13an emakumezkoen San Fermin mundiala jokatuko da Iruñan, online, 20 herrialdeko 300 partaide baino gehiagorekin.
Bertzalde Iruñeko udalak egunkari bat argitaratu du, entzierroari, bere arauei eta bitxikieriei buruzko informazioarekin, eta zuriz korritzeko tradizioari buruzko 20.000 ale banatuko dira entzierroetan, biribilkatzeko eta egunkariak bezala, zezenekiko distantzia mantentzeko erabilial izango direnak. Baita ere, Iruñeko udalak jaietako gastu zuzenari buruzko inkesta bat egingo du San Ferminen egunetan, kalean 2.000 elkarrizketa eginez. Horrela, turistek eta egoiliarrek jaietan sortutako zuzeneko gastuaren volumenari buruzko informazioa eguneratu nahi izan da. Eta Iruñeko udalak 175.000 euro banatuko ditu aurten unean uneko kirol ekitaldiak antolatzen dituzten kirol erakunde fisikoen artean. Proiektuak eta eskabideak aurkezteko epea uztailaren 11an amaituko da. Horrez gain, igande gauean 1.500 litro produktu ez irristagarriz barreiatu ziren entzierroaren ibilbidean Santo Domingoko aldaparen amaieran eta estafetaren artean. Substantzia horrek lasterketaren segurtasuna hobetzen du, duela 18 urtetik honat erortzeko arriskua minimizatuz. Azkenik, Iruñeko udalak eta Nafarroako gobernuak nazioarteko babesa edo harrera humanitarioa eskatzen duten pertsonentzako trantsizio programa garatzen lagundu dute. Programa Kaparrosoko txaletean garatuko da. Udalak Nafarroako gobernuari alokatuko dion udal titulartasuneko eraikinean. Eta EH Bildu eta gobernua denbora luzez egon dira hartu emanean bertze alderdi batzuekin memoria historikoaren lege bat ateratzeko, memoria demokratikoaren legea, eta azkenean atera da, lortu da adostasun nolabaiteko bat, eta gaur zortea dugu, hain zuzen ere, Bel Pozueta diputatuarekin egoteko. Arratsaldeon. Arratsaldeon bai. Mil esker gurean egoteatik, Bel. Azkenean lortu duzue lege hori aurrera ateratzea, harro egoteko zerbait da? Legea oraindik onartu gabe dago prozesuan, baina bai lotu da nagusietasun bat hori aurrera ateratzeko. Eta datorren astean, badirudi 14an onartuko dela. Eta pozik alde batetik bai, beste aldetik hor gauzak asko oraindik geratzen dira zuzentzeko zain. Eta baina orokorrean bai pozik erabaki dugunarekin eta pozik lortu dugunarekin ere. Zuzenketa batzuk onartu dizkigute eta horrekin uste dugu legea zuzentze dela nahikoa. Lorpen horien artean, horietako bat, La Cumbre Donostiko zentro hori da, pasako dela udalaren propietate izatera edo haiek kudeatuko dute, ez? Eta memoriaren zentro bilakatuko da. Zer nolako edukiak aurkitzen alko dire bertan, Bel? Alde batetik guretzat oso esanguratsua ziren bi leku. Gero hitz egingo dugu Ezkabari buruz, baina orain La Cumbre ziren La Cumbre eta Ezkaba. Eta La Cumbre buruz hitz egiten badugu esanguratsua zergaitik. Lehenengo gauza etortzen zaigula gure burura eta jende askoren burura da torturaren gaia. Tortura existitu dela, tortura izan da errealitate bat Euskal Herrian sufritu dugunak, eta urte askotan egon dela isilak eta estalita. Orduan, La Cumbre esanguratsua da, han bertan hainbat pertsonak sufritu zituztelako tratu txarrak eta torturak eta konkretuki lasa eta zabala. Orduan, honekin nahi dugu bihurtu memoriaren lekua eta baita ere gogoratzeko gure aldetik ahaleginak egingo ditugu hori lortzeko torturaren aitortza eta torturaren errealitatea hor memorian ahaztu ez dadin.
Ez dakit, zuk erran bezala, horien artean ezagunenak Lasa eta Zabala dira. Ez dakit haien familiarekin egoteko aukera izan duzuen, ez dakit nola hartu duten berri hau, haiek? Bai, aurreko astean berria eman genunean eta bai eman genuen prentsa aurreko batan bertan, eta nire lankide eta Mertxe Aizpuruak bai izan zuen aukera egoteko lasartarrekin eta zabaltarrekin. Eta beraien aldetik ere poza esan dudanagatik, aitortza esaten dugunean memoriaren kasuan egia behar da, gero justizia eta erreparazioa bihurtzeko edo egiteko. Eta lehenengo pauso hori, aitortza egiten badugu eta torturaren gaian, hain zuzen errealitatea gizartean, gizarte horri erakusten bazaio eta aitortza egiten bazaio, hori bizi izan zela eta hori kontutan hartu behar dela, badaudela biktima asko orain arte ez direla izan errekonozituak, eta honekin guk bai omenaldia eta bai aitortza egiten dugu. Familiak konten hartu zuten. Orain ere, hain zuzen, lortu da martxan jartzea ikerketa bat, ez? 1979-tik 2012ra ikertuko dituena Nafarroako tortura kasuak, beraz, hor ere aurrera pausoak. Erraten genuen bezala, La Cumbre gainera, Izagirrek erraten zuen bezala, bereziki simbolikoa da, ez? Hain zuzen ere, saiatuko zelako hor memoria ezabatzen, ez? Kalarekin erraten zuen bezala, Carlosek saiatu zen memoria ezabatzen, eta zuek ez lortu duzue, nolabait ere hori erdigunean jartzea. Hori da, bai. Hortxen, eta, beste zuen lorpen simboliko interesgarri bat, importantea, Ezkabakoa. Zergatik jarri zenuten fokua espazio honetan? Nik uste dut hemen Nafarroan gehienok dakigu Ezkaba gotorlekua kartzela bihurtu zuten. Hor preso antifastistak milaka pertsonak pasa ziren handik eta sufrikario eta benetan giza eskubideen urraketa izugarriak sufritu da jasan izan zituzten. Gero ihesaldi bat ere egon zen, 1938an, eta ihesaldi horretatik 200-etik gora hil zituzten. Eta han hil zituzten eta baita ere hil zituzten ondoren beste pertsona batzuk ere. Orduan, simbolikoki nik uste dut Nafarroako memoriarako da leku bat oso esanguratsua, eta guk ikusten genuen eskaera badago talde memorialistaetatik, aspalditik eskatzen zen leku hori memorialen lekua bihurtzea, eta gure negoziaketetan baita ere aurrekontuetan pasaden legealdian ez pasaden urtean, hor egon ginen negoziatzen, ez genuen lortu adostea, eta orain bai lortu dugu. Orduan konbenio bat egongo da, kasu honetan ez da zesioa, baizik eta konbenioa. Eta konbenio horretan bai utzi dugu lotuta, finanziazioa nola izango den. Ze hainbatetan egun hauetan entzun dugu zalantzan jartzen zela, ea nola egingo zen, ea finanziazio nahikoa egongo zen hori benetan memorialen lekua ongi bihurtzeko, eta hori bai lotu dugu, bai finanziazioa, bai plazoak, eta bai nola osatuko diren bai bermatzeko emango dela edo erabiliko dela lekua memoriarako, zenolako ekimenak aurrera egingo diren, eta hori dana lotu beharko dute Espainiako gobernuak eta Nafarroako gobernuarek. Haien artean lotu beharko dituzte gauza horiek. Pena da Josefina Lambertok ez duela ikusi pauso hau, ja nahiko martxan zegoen, baina pena justu ez duela ikusi hau egikaritua, ez? Hala ere, zehazki zer nolako edukiak egotenako diren bertan, zer moduzko ekimenak, hori Nafarroko gobernuaren ardura izanen da? Bai, haien eskuetan egongo da, eta haien eskuetan ere egongo da, ja planifikatzea zer egingo den, nola egingo den, eta nola osatuko den eraikuntza osoa. Egia da eraikuntza handia dela, eta hor finanziazio dezente beharko da, baina horretaz ere hitz egin dugu, eta badakigu erraztasuna emango duela bi ente egonda, bai Nafarroako gobernuak eta estatukoak, gero baita ere Europatik diru laguntzak jasotzeko.
Orduan hori memoriaren kontseilariak eta esparruen artean Nafarroako gobernuak bai lotuko du hori dana. Orduan, azken finean norena den eraikuntza edo espazioak ez du baldintzatzen zer egingo den. Eta nik uste dut denok eta baita ere Nafar gobernuak argi daukela zer egin behar den horren inguruan. Bai pedagogia aldetik, bai espazioa txukuntzen, bai ibilbideak eta bai horren inguruan zer egingo den memoria sustatzeko eta egiaren erdigunean jartzeko. Aipatu duzun, hori, Lamberto ja ez dela egongo eta zepena, zoritzarrez, hainbat jendek eta talde memorialistatik esaten ziguten, orain ez bada lege hau onartzen, jadanik berandu gabiltza, biktima asko desagertuak dira, eta biktima asko ezin izango dute bizi beraien aitortza eta beraien justiziaren ibilbidea bizitzea, eta horregatik nik uste dut lehenbailen egin behar zela hau. Orduan, ez da guk nahi genuen legea, baina nik uste dut aurrera pauso esanguratsuak eman direla. Lege horretan, memoria demokratikoarena, zuek proposatu zen izutuzten, okerez banago 54 zuzenketa. Bai. Horietatik ez dakit bertze kontu batzuk onartu direnak, edo zuen ustez, aipagarriak diren aurrera pauso batzuk ez dakit zerbait erraten aldi guztien. Alde batetik osatuko da talde bat, adituen talde bat edo komisio bat, eta komisio horrek egingo duena izango da bai gerra garaian eta frankismoan zehar gertatutako giza eskubideen urraketak, orain arte ez badira kontutan hartu edo ez bazaie aitortza egin, aditu horiek osatuko prest egongo dira bai entzuteko, bai informazioa jasotzeko, eta horren ondorioz beraien informe potente bat emateko. Informe horrekin emango zaio baita ere aukera gero erreparazioa eta ordainak jasotzeko. Aukera ematen da, eta orduan bidea zabaltzen da. Gero, bestaldetik osatuko da beste kontseilu bat, eta baita ere aztertuko ditu bai gerra garaian, baina 1983 arte, luzatzen da nahikotxo, ez guk nahi genuen bezala, baina baiz luzatzen da epea, nun kontutan hartuko dira baita ere giza eskubideen egindako giza eskubideen urraketak, eta noren giza eskubideen urraketak oraipatzen da demokrazia eta balore demokratikoen alde borrokagatik edo borrokatzeagatik jasandako giza eskubideen urraketak pertsonak horiei aitortza egingo zaie eta egongo da aukera baita ere erreparazioa izateko. Orduan guk uste dugu pisuzko ekarpen bat egin dugula zabaltzen bide hori eta zabaltzen denbora. Berez legeak jartzen zuen limitea 1978an. Guk luzatu dugu 83 arte. 83 arte, barkatu. Gero, baita ere, badago beste ekarpen bat, eta nun bai frankismoan tribunalak eta beraien ebazpenak ilegitimoak eta ilegalak bihurtuko dira gure zuzenketaren esker. Eta hori ere, guk ikusten dugu pisuzko ekarpena egin dugula. Azkeneko, ez egit pixkat gehiago azaltzen alduzun? Tribunalak, adibidez, el Tribunal de Orden Público, edo komunismo eta masoneriaren kontrako tribunala, edo kontzientziaren tribunala, zeuden tribunal batzuk frankistak zirenak, eta horrek ekarriko du beraiek emandako ebazpenak, ilegalak eta ilegitimoak izatean ez direla kontutan hartuko. Orduan norbaitek jasan izan bazuen haien ondorioak, aukera izango du baita ere ordaina izateko. Ados. 54 zuzenketa beraz, ezakit bertzeren bat onartu ez dena, agian geratu zaizuna zuen ustez, garrantzitsua zena edo hor. Bai, hor hankamotz eta hori bai onartzen dugu geratu da justiziaren gaiarekin.
Guk asko esan dugu, impunitate batetik gentozela, eta, hankamotz geratu da, ze guk borrokatu dugu eta indarra jarri dugu amnistiaren legea bertan bera geratzeko, edo ez bazen lege osoak bai bigarren artikuluan apartadua eta F nun biktimarioak amnistiatzen ziren, eta guk indarra jarri dugu hori aldatzeko eta ez dugu lortu. Orduan bai, Unidas Podemos eta PSOEk sartu dute transakzional bat onartuko dena, hor beraiek indarra jartzen dute giza eskubideen aldetik legedi bai internazionala eta lege unibertsalak aplikatzeko modua, hor esaten da Estatu Espainolak bete beharko duela lege hori. Eta lege hori, edo lege modu hori, edo lege internazionala betetzen bada, horrekin amaituko da preskripzioaren aitzakia eta nola esan, amnistiaren legeak epaitu gabe uzten zutenak. Aitzaki hori erabili da, amnistiaren legea, erabili da esateko preskribituta zegoela edo amnistiatuta zegoela. Eta ez zuen kontutan hartzen gizateriaren kontrako delituak, eta hori kontutan hartzen bada, eta hori da lege internazionalak, kontuta hartuko balitz, ja preskripzioa ez litzaieke aplikatuko. Ez da erreza ulertzea, baina guk uste dugu hankamotz geratu dela hori, saiatu gara hori aldatzen, eta bai esaten dugu Unidas Podemos eta PSOEk planteatutako bide hori ez bada gauzatzen, ez bada garatzen, hor adi egongo garela, eta hurrengo urtean ez bada bidea zabaltzen, gu prest gaude horretan jarraitzeko inziditzen eta saiatzeko beste bide legalak zabaltzen hori gauzatzeko. Akaso horren aritik hain zuzen ere, memoria historikoaren berreskurapenerako asoziazioak egin bertze kritiketako bat zen, hori galdu dela aukera hon bat, amnistiaren legea hori aldatzeko, eta nolabait ere honek ekartzen zuela, biktimak eta biktimarioak denak berdintzea, frankistak eta antifrankistak berdintzea, kritika hori plazaratu. Bai, lehen komentatu dudana, azken finean ez da kontutan hartzen, ez da aplikatzen lege internazionalak eta gainera Estatu Espainolak sinatuak dauzkanak, baina gero ez duela betetzen. Orain arte harresi batekin aurkitu dira biktimak eta izan da amnistiaren legea. Orain hori ez dugu lortu, pentsatzen dugu, hor adi egongo garela planteatzen diguten bide horretatik, ea hasten diren bai epaileak eta tribunalak bideak zabaltzen hori aldatzeko, eta horregatik esaten dugun. Kodigo penalaren aldaketaren beharra suertatzen bada, hortan jarraituko dugu gure indarrak jartzen. Baina, aukera ematen diogu, ea honekin bidea zabaltzen den. Lege hau onartzeko prozesu guzti honetan, hartu eman guzti horietan, ezakit zer resistentzia aurkitu dituzuen, nondik aurkitu duzuen hori ez, oztopo gehien, ezakit alderdi sozialistaren partetik izan den, edo akaso izaten alda ere, estatuko bertze botere batzuk, akaso ezakit armadatik eta halako espazioetatik sumatu duzuen nolabaiteko erresistentzia bat guzti honi. Erresistentziak badaude eta jarraitzen dira hor existitzen. Egia da, lortzeko edo adosteko legea urte bete eman dugu, ikusi dugu hainbat momentutan mugimenduak ematen zirela eta gero berriro blokeoa, eta blokeoa guk adibidez ikusten genuen hor nola planteatzen den transizioa zer izan zen edo zer suposatzen duen konstituzioak, guk ez dugu egiten irakurketa bera, guk planteatzen dugu irakurketa kritikoa. Eta hori lortzeko adibidez, bai erresistentziak eta gero esaten duguna. Amnistiaren legeak eta ekartzen ditun ondorioak hori kentzea, hor somatu dugun erresistentzia handiena. Nondik datozen? Beti esaten dugu,
frankismoak esen amaitu frankismoarekin, edo Franco hil zenean. Frankismoak jarraitzen du edo beraien adarrak, beraien botereak eta oraindik ere hor badaude eta resistentziak handiak hor jarraitzen dituzte. Horregatik esaten dugu guk lortu dugu edo lagundu dugu lege hau aurrera egiten, aurrera pausoak eman direlako, sinesten dugu oraindik eman beharko zirela aurrera pauso gehiago eta gure indarrak jarraituko dugu hori joateko gauzatzen. Zoritzarrez, biktimak desagertzen ari dira, hiltzen ari dira. Zoritzarrez ezin dute ordaina jaso edo justiziaren sensazioa edo justizian bizi, baina jarraituko dugu horrekin. Baina hala ere baita ere esaten digute eskerrak, talde askok ere esaten dute eskerrak orain onartuko dela lege hau aurrera pausoak ematen direlako ere. Aipatu dugu, zoritxarrez jende handizendako beranduegi, aterako dela lege hau. Hala ere, pixkat fokua jarriz gazteengan, zergatik da garrantzitsua haientzat ere lege hau, ez? Zeren agian gazte batek erran dezake. Kasu hemen honena da guzti hori ahaztu, ez? Eta has dezagun eraikitzen, estatu bat, nazio bat, deusetik, ez? Ezerezetik eta konsensu plenotik. Zergatik da garrantzitsua, nolabait ere egia guzti hau bateratzea? Nik uste dut, jakin behar da zer gertatu zen, orduan egia behar da, eta hori kontatu behar da, baina benetako egia, askotan errepikatzen dut egia poliedrikoa dela, horregatik alde guztiak kontutan hartu behar dira osatzeko benetan zer gertatu zen, zer izan zen gerra hori, zer suposatu zuen frankismo, frankismo zen nolako ondorioak ekarri zituen batez ere Euskal Herriarentzako eta Nafarroarako orokorrean, eta hori aipatu dut adibidez Ezkabako gotorlekuak zer suposatu zuen, baina ez bakarrik Ezkaban, hemen Nafarroan naiz eta frente ez egon, ondorioak izugarriak latzak izan ziren, eta min horiek familiengan gorde izan dira, isilpean bizi izan dira, eta isilpean bizitzen diren minak ez dira ixten. Orduan bada garaia ateratzeko, kontatzeko, ezagutzeko, eta hori jakinda justizia lortzeko eta bermeak berriro ez dela errepikatuko. Eta berme hoiei kontutan edo hoiek kontutan hartu, jende gazteak jakin behar du berriro ez errepikatzeko, ez sufritzeko hemen sufritu zena. Horregatik nik uste dut, bai kontutan hartu behar da estatuko legea, baina ezin dugu ahaztu hemen Nafarroan badugula gure lege propioa. Eta ezin dugu ahaztu, ze hainbat gauzetan estatukoak baina aurreratuagoa da. Osatuagoa dago. Orduan uztartu daitezke eta horrekin lortu daiteke benetan, ez dakit, memorian inguruan lortu behar dena hobeto izatea. Adibidez, estatuaren biktimak hori estatuko legean lortzeko estatuaren biktimak eta segurtasun indarraren biktimak. Adibidez, estatuaren legean ez dago hain aurreratua, baina Nafarroako legean kontutan hartzen da, orain hasi da prozesua hori lortzeko, torturaren inguruan estatuko legean gutxi hitz egiten da, bakarrik en la exposición de motivos edo, baina gero bereziki ez da lantzen gai hori, hemen Nafarroan lehenengo urratsak ematen ari dira, eta nik uste dut hori uztartzen bada lortuko da lehen esan dudana. Errealitate poliedrikoa, orduan biktimak baita ere, alde guztietatako biktimak kontutan hartuko dira, eta horrekin lortuko da ixtea, ahaztu baino, ongi ixtea berriro ez gertatzeko. Hortzen, egia poliedriko hori osatzeko, aurrera pausoak, memoria demokratikoaren legea, Belpozu eta mil esker zure denbora hemen pasatzeagatik, eta lan guzti hau egiteagatik lege horiek ateratzeko, eta azkenean memoria guzti hori berreskuratzeko. Mila esker zuei ematearren hori aukera ondo azaltzeko edo saiatzeko behintzat ondo azaltzen, ze batzutan gai hauek oso urruti geratzen dira
eta oso garrantzitsuak dira guretzako. Mila esker. Mila esker zuri. Adas. Hauxen dena gaurkoz astelehen honetan magazinean, bihar asteartean ere hemen izanen gaituzue. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.